Zapatu honetan, Iraiak 7, Bermeok Salome Campos zeharkaldiaren 10. edizioa hartuko du. Ekimenak Salome Campos omentzea du helburu. Duela mende bat baino gehiago, Izaro uharteraino igerian egin zuen emakume bermeotarra. Izena emateko epea saratuta dago, jada, eta 783 igerilari izango ditu aurtengo frogak. Parte hartzaile gehien dauen urtie dela, eta guretzat hau oso gratifikanti da, aurten be gu kirol saietik atara duze kurtso batzuk urre igirizetan ugerri ikasteko eta trebetasun irebasteko, eta hori guretzat posgarriz da gero ikusti bazelan bermeotarronek bertan parte hartuten dagoen, da arraigo bat dakola ikustiek. Nadia Nemes Somari Bermeoko alkateak esan du ohore handia dela Bermeoarentzat ekimen arrakastatsua hau hartzea. Gainera, proba honetan emakumeek izaten duten parte hartzea nabarmendu gura izan du. Bermeoko dalatik lehenik eta esan gerotzako ohore handize dela, horrelako ekimen bat Bermeon ukitzea, eta gainera nabarmendu egin behar dela emakume asko parte hartuten dauiela. Bermeoko Campos kontserba enpresako marketing zuzendaria Aintzi Laburu Landeta oso pozik agertu da aurten itsas zeharkaldiak izango duen parte hartzearekin. Pandemia ostean ikusi genuen berriro hasi bezala, ez? Bai okin dau parte hartze bat 600 lagun, baina 5.000etan ikusten esan genuen jente asko kitzi zauela, ze igual goi mailako eskaeri dakolako froga batea askanien jenti asko entrena behar da, ez? 1.500, popular hau edo herriko jau esan lehi bai 5.000, beste mota bateko prestakuntza darua, eta ikusi genuen izen batzu ja ez dauzela, eta baldaketa bat egon zala. Eta pasan urtean aurrekoan baino beto, eta urtean ikusi dugu jentea benetan anime dala. 783 lagun diez, 2.500 da 5.000eko frogabiak bete dira, 350 plaza haukin dugu, da arebiak bete dira, umeetan gelditu dira 7 libre, guk hori ontzate moten dugu, azkenian partaidetza zabala da. Emakumeen partaidetzaren portzaientaia beti ikusten dugu bardine froga horrokoran 140 emakumea da, parekotasunera ez gara heldu inoiz, baina aldaera asko dago 500 metrotik non emakumeak mutie baina askoz gehiago diez, 1.500en pareko doaz, eta ja 5.000en gizonezkoa da nagusi, eta emakumean partaidetza jaisten da 120 olako buelta bat, orduan ikusten da, luzarora neskak gogorrazten diez gaztetan, baina gero luzarora bizitzaren zikloa edo arte humora, ez dela inerreza. Aurten ere, bermeotarrak egongo dira Salome Campos itsas zeharkaldian. 71 bermeotar hain zuzen ere. 5.000 metroko kategorian ez da bermeotar emakumerik egongo, 15 gizonezko baino. 1.500 metroko proban, 43 bermeotar egongo dira, eta horietatik 21 emakumeak izango dira. Azkenik, 500 metrokoan 3 bermeotar izango ditugu eta 1 izango da emakumea. Irabazleek, Campos markako hegaluze eta atun kontserbetan duten gorputz pisuaren baliokidea irabaziko dute sari modura. 5.000 metroko kategorian parte hartzen dutenek alaber txapela ere jasoko dute. 2. eta 3. postuan geratzen diren igerilariek atun sorta desberdinak jasoko dituzte. Bai komenta, inok gugaz antolakuntzan beti dagoz barkoak eta gurutz gorria, beran barkoekin da motorrak eta hori dana, baina inok gure dauen antolakuntzarekin kontaktuan ipini bertan egoten dalako, edo gure dago nola bail lagundu, arreta igerilarieri emotenako lelau kaiak eta padelistak eta kaiak emoten dauie, eta enbarkazioak dagoz 2. fila baten esatilez, ez estropos egiteko igerilariekin, ez da. Baina, beti dago baten bat, momentu baten igual gelditu inbidena, orientateko edo, ze guk lurratik buizek dakoena metro biko alturi edo, nik beti ikusten taz file guztia, baina ugar dauena dinotxu ez dauzela ikusten, ez? Dagoen gora beri hori, ez dago ikusten metro biko gauz, egorun, batzutan bai bidabil, eta hori, eta ino gure baleki dau lagundu, guaz kontaktuen paratie, badau jenti duena bertoko ebintzetako jenak familieko non horu gerre egiten, beste batzuk igualdoaz kaiaketan, da barkoetan, baina beste barik hori.